Irudiaren bila goaztelako. Uda garaian, zema postal bialtzen ditugun, ez da? Euskal Herritik turistek bialtzen dute bai, eurek ohartzen dira guk zer daukagun. Eta geu ohartzen gara guk zer daukagun, adi, Kontxako barandilari erreparatuko dioguta, hau da zuen irudia. Hiru hauetako zein iruditzen zaizue, benetakoa, denbora. Fijo. Tita. Tita. 200 puntu jasotzeko tita eman diozue. Zalantzak orain, Mikel ezetz, baietz. Gaizki dagoela. Zenbat aldiz egon zara barandila horri helduta? Gutxitan, baina 3 argazkiak ikusita. Ai. Aitor, zer? Ideiek ez. Lehenengo irudia alda benetako Kontxako barandarena. Bai! Ondo! Ondo! Lehenengoa zen benetakoa eta beste bietan guk erantzitako elementuak zeuden. Erantzitako edo kendutako elementuak. Oso ondo, barrokoago egin dugu. Ondo, 200 puntu, Aitor eta Mikel! Julenek baietz egiten zuen, barandile bai, ez da, Julen? Baietz. Ba, aukeri dau pentsatzeko, 200-etik hasiko zaretelako. 150 dituzue. Orduen, zuen kasuan asmatzia izango da honena. Adi, gauzei ondo erreparatzeari buruz ari garenez, benga, egunerokotasunean ezinbesteko lanabez, bihurtu zagigun gailu bat, zuentzat, ordenagailuko teklatua. Adi, 3etako zein tekla urrankera da benetakoa denbora. B. Bai. Buah, ez da kiot. B. Zalantzak, Garazita Julen. B alda? Ez da? Errebota daukagu denbora. Are, eman diozu eta ze entzute zan. Zer da hori? A. A alda? Ez! Z. Zen. Hor, lehenengo urrenkeran guet ikusten genuen, eta urrenkera egokia, eta kasualidadea da baino, ministroaren abizen berbera da, guert. Bazaltzen da ikusi teklatuan, eta etzen tui, jui, baizik. Y-koa, U eta I. Kasu horretan bietako bat izan zitekeen bakarrik, eta Z aukera zen. Egunero gaude bida aurrean, eta ez gara ohartzen zer daukagun aurrean.